Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok, gaurko arratzalde honetan, ikusten dezuen bezala, Maria Virginia Mirari Gilea dugu amen inguruan, eta tridua ospatuko dugu. Dana hor ondo atzetik ez da? Bueno, importantea da, atzekoak ondo egotea, aurrekoak ondo egoteko. Gaurko honetan, Ama Virginari eskatzen diogu milagrosako kapera eduki dituzten guztien alde, eta batiz bat hildako guztien alde. Eta baita ere, Eukaristi honetan Retolaza familian hildako zenide guztiek oroituko ditugu. Presta ezagun geure bihotza, geure anima, Eukaristi honetan parte hartu alizeteko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Hoi jainko, lege nagusi hau eman diguzu agindu guztien oinarri, zu eta lagun urkoa maitatzea. Egizu zeure aginduaz betez, el gaitezela betiko bizira. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsis liburutik. Ni Joanek bildotza ikusi nuen Sion mendiaren gainet zutik, eta harekin batera 154.000 lagun. Bildotzaren eta honen aitaren izena bekokian idatzia zeramatenak. Eta zerutik zetorren hotza entzuna nuen, ur handien edo trumoi handi baten burrunda bezalakoa. Beren zitara jotzen ari diren, zitara jotzaien hotza bezalakoa. Kantu berria ari ziren kantatzen tronuaren aurrean. 4 izaki bizidunen eta zaharren aurrean. Inor ere ez ezekaen kantu hura ikasi. Lurrekoen artetik, salbaturiko 154.000 haiek baizik. Hauek bildotzari jarraitzen diote. Nora nahi doala. Gizakien artetik, salbatuak eta jainkoarentzat eta bildotzaren lehen frutu bezala eskainak izan dira
Hauen ahoan ez da maltsurkeriarik, akatsi gabea dira. Jaunak esana, hau da jauna, zure aurpegia bila dabiltzanen taldea. Jaunarera da lurra, eta lurra betetzen duena. Mundua eta bertan bizi direnak. Har esarri baitu itsasoen gainean. Har finkatu lur azpiko ibaien gainean. Hau da jauna, zure aurpegia bila dabiltzanen taldea. Jaunaren mendira nor igoko, haren toki santuan nor egongo, eskuak errugabea eta bihotza garbi dituena, sasi jainkoaetara jotzen ez duena. Hau da, zure aurpegi bila dabiltzanen taldea. Horrelakoa bedenkatu du jaunak, justizia egingo dio jainko salbatzaileak. Hau da haren bila saiatzen den gizaldia, Jakoben jainkoaren aurpegi bila dabilena. Hau da, zure aurpegi bila dabiltzanen taldea. Aleluia, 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 aleluia. Zaudete erne, gutxien uzten duzuen orduan, etorriko zaizue eta gizonaren semea. aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburtik. Aldi hartan begira zegoela, aberats batzuk ikusi zituen Jesusek tenpluko diru kaxara limosna botatzen. Ikusi zuen emakume alargun behartsu bat ere, 2 txanpon botatzen, eta hau esan zuen, benetan diozuet, alargun behartsu honek beste guztiek baino gehiago bota du. Izan ere, beste guztiek sobera dutenetik egin dute limosna. Honek ordea, bere eskazian, bizitzeko zeukan guztia eman du. Jaunak, esana? Milagrosaren tridua azten dugu parroki honetan. Ama Maria mirarigilea. Ama Maria mirarigilea. Askotan geure fedea hortan datza. Mirariak ikustea. Mirarietan oinarritzen dugu geure fedea. Ez dut sinistuko, Tomas bezala, ez da? Ez dut sinistuko zerbait ikusi arte. Eta gaur mirariak milaka, milioika daude. Edo gaur mirariak ez dira existitzen. Bi gauz horiek daude munduan. Paradoja bat ematen dute, bai kontra dia, baina benetan ematen dia. Milioika mirari daude, eta aldi berean miraririk ez dago. Zer esan nahi dut honekin? Gaur luzatzen dizuedan galdera da, miraria nun dago? Egiten duenangan edo ikusten duenarengan. Ez alda mirari haundi eta eder bat gaur hemen egotea? Bizirik egotea? Etxe bat edukitzea?
Gure begiekin ikustea, gure belarriekin entzutea, maite ditugun zenideak elkar inguruan eukitzea, familia eder batean jaio eta hazitzea, ez alda hori mirari eder bat. Askotan pentsatzen dugu miraria dela egan egitea, bi lekutan batean desberdinetan egotea, eta akaso hori ere mirariak dira eta gertatzen dira, nola ba? Baina hori batzutan gertatzen da. Erderaz esaten dan bezala, son hechos extraordinarios, fuera de lo ordinario, fuera de lo común. Baina gure fedea oinarritzen da, egunero, momenturo eta minuturo ematen dian mirari hoietan. Ez alda miraria ni gaur hemen fedea daukadala eta fedea hori ospatzea eta etorri izan honea. Ez alda mirari haundi bat. Ez alda mirari haundi bat ditudan urteekin, batzu gaztio, beste zarro, ditudan urte hauekin hemen bizirik egotea. Ez alda miraria ezerre inungo minik ez edukitzea. Ez alda miraria famili eder baten jaio eta haztea. Hoiek dira benetako mirariak, Eta azkenean fedez ikusten balima dugu eta jangoikoaren ikuspuntutik ikusten balima ditugu geure erlazioak eta geure mundua, egunero, minuturo eta edozein momentutan mirariak ikusiko ditugu. Eta Ama Birjina hortara gonbidatzen gaitu. Eguneroko mirari horiek bizitzera. Eguneroko mirari horietan fijatzea. Eta geure fedea gauz horietan ez jartzea, baizik eta arek egiten ditun mirari horietan jartzea, Jesusengan. San Inaziok esaten zuen, haz como si todo dependiese de ti, sabiendo que todo depende de él. Hemen gaude berak nahi duelako. Daukagun guztia da berak nahi duelako. Beraz, mirari horietan sinistu dezagula. Eta horrek, mirari horiek ematen digute bizitzako itxaropena. Bizitzeko gogoa. Eta Jesu Kristo egunetik egunera maitatzeko irrika. Boiz eskatzen diogu gure jangoikoari. La Virgen Milagrosa. Milagrosa no solo porque hizo muchos milagros, que también esta devoción y esta vocación hizo muchos milagros y sigue haciendo milagros extraordinarios, pero hoy me voy a fijar en esos milagros ordinarios que pasan desapercibidos en nuestra vida y pensamos que hoy tengo que dormir porque yo lo valgo y mañana me tengo que levantar sin dolor de cabeza porque soy yo. ¿Pero por qué? ¿No es suficiente milagro de que hoy esté en una parroquia en donde me siento miembro de esta parroquia y puedo celebrar la fe? ¿No es suficiente milagro a la edad con la que estoy, con la que vivo, que no me duela nada? Y aunque me duela algo, lo llevo de una manera digna y bien. ¿No es suficiente milagro que cuando vayamos a casa en días de mucho frío podemos poner la calefacción? Son cosas que aparentemente dices, John, si eso lo hago todos los días. Sí, claro,
hasta que te falta. Y no nos damos cuenta de que muchas veces nosotros encendemos la luz o abrimos el grifo de agua y cae agua, que algo tan ordinario, tan fácil, hay mucha gente que no puede. ¿No es un milagro que yo pueda? ¿O me creo más que los demás? Que yo tengo que tener agua, ¿por qué no? ¿Cómo no me voy a duchar? ¿Cómo no voy a beber agua potable? Oye, pues hay gente que tiene que hacer kilómetros para buscar agua. Y no es menos que yo, tampoco menos que vosotros. ¿No es suficiente milagro? ¿No es suficiente milagro creer cuando hay gente que quiere creer y no puede? Porque no la han enseñado, o porque su razón no le deja, o por 1000 historias, o porque están perseguidos, los matan. ¿No es suficiente milagro? Pues hoy damos gracias al Señor que con esta advocación nos ayuda a subrayar la cotidianidad de los milagros, ¿no? El día a día. Y los milagros están en la persona en las que los ve. Pues que nosotros nos pongamos ahí, con esos ojos desde la perspectiva de Jesucristo, para ver todo desde esa visión del amor, de la gratitud y la misericordia. Zuzen dezaizkigun orain geure eskaria Jesusengan bere seme-alaba egin gaituen jangoikoari. Aita santu, gotzain apaiz eta elizkidea osatzen dugun bataiatu guztiok, zaila gaitezela Jesusen jarraibidean leiali biltzen eta geure eginkizuna gogotsu betetzen, uste onosoa espirituarengan jarririk, ezka dezaiogun jaunari. Bakearen alde, herrien arteko bizikidetzaren alde, ekologiaren alde, ari diren oihuak aintzat harturik, munduko arduradunek egin dezaietela tokia horien eskabidei, eska dezaiogun jaunari. Munduko herririk behartsuenetan, evangelioa eskaintzen eta egia bihurtzen ari diren misiolariek, suma dezatela beti espirituaren indarra eta zenideon elkartasuna, eska dezaiogun jaunari. Hemen otoitzean ari garenok, fedean sendoturik, aitor dezagula geure biziaz jangoikoak bere adizkide egin gaituena. Ezka dezaiogun jaunari, hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakire lanak sortua, hau xengo zaigu, betiko zurenaren ogi. Bedeinkatu azu jauna zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, mahatxo indarrak eta gizakire lanak sortua, hau xengo zaigu, betiko zurenaren edari. Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jauna, zeure Elizak egiten dizun sakrifizio hau izan bedi zuretzat opari garbi, eta guretzat zeure errukiaren iturri santu, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, ezkerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri aita guzti santu horri eskerrak matea, Jesukristo zure seme maitearen bitartez. Kristo da izan ere zure hitza, haren bidez egin dituzu diren guztiak. Ura bidali diguzu salbatzaile eta erosle,
Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Virginia gandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santua irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agertu zuen piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospetaintza goresten dugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, ire guztiek hangoiko jauna, zerura bete idazkak zure Kristiak, Hosana, Hosana, Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu gehar dauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala hogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semiaren eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palkizkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzearekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen ditugun Retolaza familian hildako zenide guztiek, eta Milagrosako kapera eduki duten kide guztiek. Eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeura aurpegeren argitan. Errokizak izkiguarrengu guztiok betiko bizi eritxi ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan, zure dizkide izan diren santuekin, haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zeran da. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa. Egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utziten taldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu pakea gurgunotan zure rukiari esker, bekatuetik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo,
betiko zurenaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake uzten dizuet neure pake ematen, begira zure Lizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Lizari pakea, eman batasuna, errak bizibeizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Horamen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna. Izan zaitez Egin dezagun otoitz. Indar berritu jauna etengabe zeure laguntzaz, sakramentu honetan janaritu dituzunak, ospakizunean ez ezik bizitzan ere, zeure salbamen egintzaren fruituak jaso ditzaten. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bederatzi triduo honetako lehengo eguna egingo dugu. Andre Maria mirari gilea. Jangoikoaren ama zerazu,
Eta bere ama izateko mirarien mirariaz, ederra ez egin zintuen jangoikoak, gorputz eta anima. Hau da posa gurea, zuain ederra ikusten zaitugulako, baina batez ere hau posa gurea jangoikoaren amazaren hori gure ama zaitugulako. Gainera, zure eskuaz mirariak betea dauzkazu guri hon egiteko. Guri Kristau bizitzan laguntzeko, gu bizitza honen ondoren zeruratzeko. Zu guretzat ainona zarela jakinda, ezkean gatozkizu orain ere, bederatzi urren honetan. Badakigu eskatutakoa emango diguzula, ama zaitugulata. Andre Maria Sortzez Garbia. Jangoikoak gure ama eta bitarteko egin zaitu, eta zure bihotza besterik gabe guganako errukia hundiz betea utzi dizu. Ez da beraz, harritzekoa zu gu pekatariok hain maite izatea. Jarrai ezazu ama ona gu zaintzen. Jarrai gurekin errukia izaten. Jarrai guri laguntzen. Eta guk ere jarraituko dugu Jesus maiteen izaten eta zuaren ama eta gure ama zarelako maitatzen eta goratzen. Maria Sortzez Garbia, egizu otoitz zure ganagatu zenen alde. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zerazu Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko fruitua Jesus. Santa Maria jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzako orduan, amen. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zerazu Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko fruitua Jesus. Santa Maria jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzako orduan, amen. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zerazu Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko fruitua Jesus. Santa Maria jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzako orduan, amen. Nire ama txitlaztana, ni zuretza arnazu, lagunduta gorde beti zeruratu nazazu, lagunduta gorde beti zeruratu nazazu. Bedenkatua izan bedi zure garbiera. Zure ederra zalaitzen da jainko ahaltxu berbera. Zuri zeruko erregina, zuri Virginia Maria. Eskaintzen dizkizugu gaurtik bihotz, anima eta bizia. Guta zerruki zaitez, ez gaitzazu arren utzi, gure ama txit maitea. Jauna zuekin, eta bedenka zeitzatela jangoiko alguztidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Zurekin postorik, kantari daude, bihotza sotorik. Agur, agur, agur Maria. Guztiz garria, sortu zinan errugabeko
piedade guztiaz apaindutako da. Agur, agur, agur Maria. Agur, agur, guztiz jarria. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun bihar ere arratzaldeko 7:00 elkar ikusten dugu arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.